Edazu. Apirilak 3, astelehenetik aurrera, Hirurako plaza itxi egingo dute Euskaltelen zuntz optikoa sartuko baitute. Udalak lehen urte amaieran jakinarazi zuenez, urtarrilean ibilgailuei plazarako sarrera mugatuko zitzaien mekanismoa martxan jarri nahi zuten. Hau horrela, plaza ingurua birritan zulatu beharrean, nahiago izan dute pentsatutako lanak atzeratzea eta biak batera egitea. Herritarrentzako ere erosoagoa izango baita. Ikastola zaharraren ondoko parkea egitean, udalak Euskaltelen kableatzea sartzeko aprobetxatu zuen, eta oraingoan kale nagusiraino eramango dute. Jarraian, bigarren fase batean erre guztian zuntz optikoa sartuta egotea espero da, 2012 baino lehen. Dena dela, herritarrekin bilera bat egingo dute maiatzaren hasieran lan hauen nondik norakoak azaltzeko. Bertan, Euskalteleko eta udaleko ordezkariek zuntz optikoaren eta egin beharreko lanen inguruko kezkak argituko dizkiete Hirurako herritarrei.